Itxi begiak une batez. Pentsatu sorgin batengan. Zer ikusi duzu? Mazteki zaharra, itxusia, sudur luzea, erratza gainean. Nondik dator emakume zahar itxusi eta gaiztoaren irudi hori? Zergatik jarraitzen du gaur egun ere hain bizirik? Eta benetan ez da deus aldatu? Ongi etorri entzule zientzia puntu-puntura. Podcastaren 50. atala duzu hau. 50 gai, 50 ikertzaile baino gehiago, eta 50 leio Nafarroko Unibertsitate Publikoan egiten den ikerketa ezagutzeko. Euskaraz, beti ere. Zientzia puntu-puntuan. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Gaur, mendeetan zehar botereak eraikitako estereotipo bat aztertuko dugu. Nondik dator sorgin gaiztoaren mitoa? Zergatik jarraitzen du bizirik 21. mendean? Irati Zurbano Zuazu historiagileak sorginaren irudiaren bilakaera aztertu du bere tesian. Ongi etorri zientzia puntu-puntura. Mila esker. Ni Irati Zurbano Zuazu naiz, historia ondarea eta artean historia ikasi ditut, eta gaur egun bizi zikloen historiaren inguruan ikertzen ari naiz, eta hor gazteak eta sorginak ere ikertzen ditut. Zure ikerketaren abiapuntua oso interesgarria da. DBH-ko ikaslei sorgin bat marrazteko eskatu zenien. Bai, hala da. DBH-ko ikasgela batekin egin nuen ikerketa izan zen, bai sorgina marraztarazi nien, eta baita ere inkesta bat pasatuz, sorginen inguruko ideiak jasotzeko. Eta harrigarriena da mendeetan zehar eraikitako irudi bera agertzen dela, ez? Ja automatikoki. Bai, irudi gehienak, eta gehienak esan behar dut ez guztiak, emakumezkoak ziren, asko emakume zaharrak irudikatu zituzten, baino baita ere beste sorginen irudi batzuk agertu ziren. Adibidez, euskal sorginarekin lotu dezakegun irudia, edo emakume arruntaren eta sorginaren arteko lotura irudikatzen zuena ere. Interneten bilaketa eginezkero emaitza oso antzekoa da. Itxusia, beldurgarria, zergatik jarraitzen dugu izaten inkisidoreek ematen ziguten irudi hori? Azken finean, ailegatu zaizkigun kontakizunak, baina baita ere irudiak, eta irudiak biodanean, badira irudi plastikoak, baina baita ere filmetan edo telesailitan ikusten ditugun irudien bidez, aro modernotik datorren ideia horiek joan dira mantentzen, pixka bat eraldatzen, baino mantendu dira. 15. eta 18. mendeen artean elizak eta estatuek bultzatuta milaka emakume hil zituzten Europan, sorginak izatea egotzita. Milaka eta milaka lagun auzipatu zituzten Europan, gehienak emakumeak, 1 hil egin zituzten. Garaiko irudien arabera denak emakume zaharrak, esan bezala itxusiak, nazkagarriak, asmatutako irudia da. Bai, hori asmatutako irudia da, ze gainera datuak hartzen baditugu ikusi aldugu nola prozesuetan askotariko emakumeak prozesatuak izan ziren. Baina egia da, irudi bat sortzen dela, non emakume gaiztoaren ideia sorginari lotzen zaion, eta zeinetan sorgin horiek betetzen dituzten akusatuak izateko ezaugarri guztiak. Horrek helburu bat du, esan daiteke sorgina errudun perfektua bihurtzen dutela. Bai, hala da, errudun perfektua dela esan dezakegu, ze hori emakume txarraren ezaugarri betetzen zituen. Hau da, sexuarekin erlazionatzen zen, ez? Bere sexualitatea seinalatuz, baita ere itxusitasuna, momentu honetan, itxusitasuna gaiztakeriarekin lotzen dugu eta zahartzaroa itxusitzat hartzen zen, eta zoritzarez ere gaur egun hartzen da, ez? Garaiko emakume ereduekin eta desbideratze ideiarekin lotuta dago, ezta? Bai, pentsatu behar dugu momentu horretan, bazegoela emakume idealaren irudi bat, emakume ideal hori bazen isila, Ama Virginia zen eredu honen ikonorik nagusia, orduan gaztea, isila,
purua, lasaia, orduan emakume gaiztoak ziren horren kontrakoa zen guztia. Hitz egiten zutenak, alkahuetak, bentaneras deitzen zieten, ateratzen zirenak, baita ere emakume bakarrak edo amak ez ziren emakumeak, ideal horren kontrakoa emakume gaiztoa da, eta emakume gaizto hori sorgina hor sartuta egongo litzateke. Amatasuna aipatu duzu, ugalkortasunak ere jokatzen du bere papera hemen, ezta? Bai, pentsatu behar dugu haien ikuspegian emakumeak ama izatean betetzen zuela bere papera eta ama izateko aukera galtzen zuenean, hau da antzutasunarekin, menopausia garaian eta trataista hauen eta intelektual hauen ikuspegiaren pean, emakumeak ez zuen betetzen paper hori. Emakumea menderatzeko modu bat. Bai, azken finean ideia hauek guztiak emakumeen disiplinatzearen inguruan doaz, eta garai honetan idazten diren testu asko emakumeak nola izan behar ziren, nola hezitu behar ziren, nola izan behar ziren haien bizitzaren garai guztietan idazten duten. Bai, gaztetxoak zirelarik, bai, zahartzaroan, edo hori zen harri gabe geratzen ziren, nola izan behar ziren esaten zen. Ikonografia hori nola sortzen da, nondik? Pentsatu behar dugu Erdi Aroan kondaira edo sorginen inguruko ahozko tradizioa bazegoela, baina irudi oso gutxitan edo nikia ez ditut topatu sorginen inguruan. Bai aurkitzen ditugu 15. mendearen inguruan, hasten dira agertzen sorginen irudi batzuk, eta 16. mendearen hasieran zenbait autorek, adibidez Baldun Grien edo Durero, haiek egiten dituzte grabatu batzuk sorginak irudikatzean. Lehenik, sorgina emakume moduan marrazten dute, eta hau garrantzitsua da, ze justu garai horretan, oraindik ere esaten zen testuetan brujos y brujas. Baina, hasten direnean bakarrik brujas esaten, hau da, emakumezkoen inguruan bakarrik hitz egiten justo momentu hau da, ez? Orduan, irudietan ere, sorginak emakumeak aurkituko ditugu, haiek gorputz zaharrak irudikatuko dituzte, biluzik, berriz ere, sexuaren erekin erlazio hau markatuz, eta bi autore hauek emarraztuko dituzte ere hegaldi magikoak. Orduan, irudi hauek hor finkatzen dira, nolabait, eta zabaltze handi izango dute inprentari esker. Grabatu hauek, esan ganezaken gaur egungo memeen lana egiten dutela? Agian ez ziren hain edatuak gizarte osoan, pentsatu behar dugu gehien bat intelektualen edo gutxienez liburuak zituztenen artean onal zirela, baino bai nolabait kutsu komiko bat zuten, askotan, pixka bat emakume hauen gaineko satira edo burla egiteko modu bat izan ziren, eta hauetan zeuden ideiak, irudi hauek askotan testuekin batera zabaltzen ziren. Imaginatu, apez batek hau irakurtzen baldin badu, gero mezan ideia hauek zabalduko ditu. Geroago, 18. mendean aldaketa dator, agertzen dira Francisco de Goyaren lanak, Ricardo Falero, ze gertatzen da une horretan? 18. mendearen bukaeran, Goiak bere artelanak egiten dituenean, hasten da historia hurbiltzen disiplina akademiko moduan, sorginkeriaren gaira. Orduan, kritikotasunetik begiratuko dute fenomeno hau, bai sorgineizak, bai sorginen gaineko sineskeria. Eta hau, artelanetan agertuko da, Adiez, Goya hurbilduko da sorginen ideiara, pixka bat fascinaziotik, erakargarria zen berarentzat sorginen mundua, baina baita ere oso kritikoa zen sorginkerian inguruko sineskeriekin. Goiak oraindik mantenduko du emakume zaharraren ideia, baita ere irudi kolektiboak, non sorgin asko Aquela Real, edo Sabat deitzen zena agertzen zen, eta aldi berean Ricardo Falero bezalako autoreek eta orokorrean romantizismoaren inguruan egongo da sorginaren sexualizazio bat. Orain, sexualizazio hori ez da farregarri moduan edo irudikatuko horretik zen bezala, baizik eta emakume horiek gazteago
agertuko dira, gorputz gazteak, desiragarriak, hori ongo da desberdintasunetako bat. Da, salto handia ematen da berriz 20. mendean. Joan den mendean surrealismoak eta feminismoak sorginaren mitoaren inguruko begirada guztiz aldatzen du. Bai, emakume artistak hurbiltzen direnean sorginaren irudira, hor aldaketa bat egongo da. Bilatuko dute autoidentifikazio bat. Haien esperientziak nolabait, sorginaren esperientzien edo sorginaren inguruan aurkituko dute islatu aldela, ez? Orduan, ikuspegi positiboagoa agertuko da. Orain ja, sorginak ez dira izango gaiztoak edo farregarriak, inkluso ez dira sexualizatuko, baizik eta emakume hauen isla izango dira, ez? Haiek sorginak sentituko balira bezala, orduan irudia guztiz aldatuko da. Ze, pentsatu behar dugu 20. mendean feminismoaren olatuetan, egon zela estatu batuetan mugimendu bat, berez, witch deitzen zela, ez? Witch conspiracy from hell, eta haiek hartu zuten sorginaren irudia, eta hasi ziren errebindikatzen, sorginak, zerbait poteretsua zela, ikuspegi positibo horretat. Emakume independienteak. Bai, hori da. Jakintsuak, independienteak eta erresistentziaren simbolo bat dira, guztiz. Gaur egun irudi oso desberdinak elkarrekin bizi dira. Sorgin ahaldun mundu hori eta sorgin gaiztoa, adibidez Blankanievesen ikusten duguna. Bai, hala da. Blancanieves edo film askotan. Gaur egun, esaten da ez, arte guztia garaikidea da. Orduan, guk bizi dugu irudi guzti hauekin, gainera interneten bidez eskuragarri ditugu. Bai, Grienen irudiak, bai Goiarenak, Falerorenak, baino baita ere feminismotik azken aldian sortzen diren irudiekin. Orduan, sorginaren irudi hori biderkatu da guztiz, eta irudi guztiak batera ditugu gure inguruan. Erakargarri bilakatu da oso, ez? Zenbait emakumentzat batez ere. Bai, oso erakargarria den gaia da, interes handia pizten duena, eta baita ere, bai, sorginen inguruko ikerketak asko zabaldu dira, interes honi esker, eta baita ere, sorginaren berrinterpretazioak gure inguruan asko ikusi alditugunak. Irati, beste kontu interesgarri bat, sorgina euskaraz bilatzen badugu interneten, emaitza ezberdina da, ez? Bai, guztiz. Sorgina euskaraz bilatzean, eta inkluso nik uste marrazketa ariketa hori sorgina edo bruja edo witch esatean desberdina izango zen emaitza, segure inguruan, sorginen inguruan dugun ideia oso bestelakoa da. Nolakoa da gure sorgina? Gure sorgina normalean euskal burukoarekin, buruko konikoa, falikoa dena, hori bai sorginarekin identifikatzen dugu ia automatikoki. Burukoa eta baita ere sorginari atxikitzen zaizkion zenbait ezaugarri. Adibidez, euskal kulturarekin lotzen da, kultura horren erresistentziarekin, baita ere mitologiarekin lotzen da, naturarekin, baino gehien bat euskal identitatearekin eta erresistentzia ikono moduan agertzen zaigu. Inkisidorek egindako irudi hori, mendez mende, 21. mendera arte, ailegatu da, eta orduan etzegoan ez internetik. Hau, historian asko gertatzen da, eta askotan pentsatu behar dugun ondik datozen guk normaltzat hartzen ditugun gauzak. Historia kulturaletik hori kuestionatu egiten dugu, eta sorginaren kasuan ikusten dugu nola artearen bidez, baino ez soilik, ez baita ere, ahoskotasunaren bidez, idatzien bidez, joan dira hauek mantentzen, pixka bat eraldatu dira, egokitzen dira testu inguru bakoitzari, batzutan nahastu egiten dira espazio ezberdinetako ezaugarriekin, baina nolabait bai ikusi dugu ez nola badagoen hildo bat jarraitu alduguna. Estereotipo bat nola eraiki, zabaldu eta mendeetan zehar bizirik iraun. Horixe aztertu dugu gaur Irati Zurbanoren laguntzaz. Eskerrik asko, Irati. Zuri, esker. Gogoratu, hurrengoan sorgin hitza entzuten duzunean, ziurtatu irudi hori zeurea dela, eta ez inkizidorek asmatu zutena. Izan ongi!
zientzia.an entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz.